Kaixo berria lagun, korrikak bigarren eguna du eta Nafarroako lurretan gabiltza gaur. Gaua sakanan egin du lasterketak, goiza berriz Utzamaldean eta Eguerdi aldean, oraintxe Iruñean sartu berri gara eta Iruña inguruko herrietan ere ari gara sartu irtenak egiten. Uneotan burlatan goaz eta jendetza handia ari gara ikusten. Hona hemen, egunean zehar bildu ditugun irudirik onenak. Tipitapa, tipitapa. Korrika! Tipitapa, tipitapa. Gozolan kantu zitimula Rokistarian, eska musika Dilotaia Hemen gaude! Hemen gaude! Hemen gaude! Tipitapa, tipitapa! Tipitapa, tipitapa! Tipitapa, tipitapa. Rockitapa. Vamos, vamos, korrikarekin. Euskera haus. Hemen gaude. Hemen gaude. Euskal kulturari egiten dieten ekarpenei kara diarri ondiara, hau parezkat! Aupa, aupa, aupa! Doni bane. Kaixo berria lagun, onaino, gaurkoak eman duena, Iruñeko kaleetan gabiltza orain ere, aurki ilunduko du eta Iruñeko kaleetatik ateratzen ere hasi beharko dugu. Oraindik ere jendean danak jarraitzen du korrikaren atzetik, bizikletan asko eta asko. Gaur Iruñean jendetza handia ikusi dugu, bai erdialdean, bai beste leku batzuetan ere, Nafarroan ere bai. Bihartik aurrera, Ipar Euskal Herrira egingo jauzi, Maulen izango gara Eguerdian eta Arratsalde parte berriz Donibane Garazin. Ondoren, Bortzirietatik barna, berriro Nafarroara egingo dugu buelta. Bihar ere izango dugu elkarren berri, ondo izan.